Laguntza jaso eta jaso dabiltza goizeko 8:00 Trintxerpen, erretako eraikinaren aurrez aurre ireki duten lokal honetan. Jendearen elkartasunak prebisio guztiak gainditu ditu. Es una pasada, llevamos toda la mañana que en un momento y todo el mundo que deben de estar por Oiarzun y que deben de estar por todos los sitios intentando recoger cosas. Bekaldeko areto honetan lehen hautaketa egiten dute voluntarioek, gero goialdean produktuak sailkatu egiten dituzte familien beharrei errazago erantzuteko. Gizonezkoa, emakumezkoa, umeena, pixka bat ikusten zerropa dagoen eta oberen dagoena jartzen estanterietan, beraiek etortzeko eta hartzeko nahi dutena. Batez ere arropa eta jostailuak ekarri dituzte. Bi produktu horiek soberan dituzte dagoeneko, orain beste behar batzuk dituzte. Maindireak, mantak eta etxeko tresneria da une honetan familiei laguntzeko gehien behar dena herriko jendearen erantzuna sekulakoa izaten ari da. Zerrek hartzen duzu? Janaria eta ropa. Van así, ustedes que han pedido, sin más, porque esto es una desgracia, ¿no? Hay que ayudar a todos. Kaltetutako familiei laguntzeko ekimen asko sortzen dabiltza herrian eta herritik kanpo koordinazio lana beharrezko ikusten du Trintxerpeko parrokoak. Creo que siempre es bueno coordinar, ¿no? Porque han salido, en ese momento me decía que en San Juan quieren recoger también ropa. Y uno dice, bueno, pero tanta ropa, ¿para qué? Dirua jasotzeko kontu korronte bat ere ireki dute, diru hori zertan erabili udaleko ongizate sailak erabakiko du familien beharren arabera.